Euskal Herriko 126 idazle eta editorek adierazpen labur bat plazaratu dute, eman bakea izenburupean Mikel Albixuri babesa adierazteko. Azaroaren bukaeran Auzitegi Nazional Espainiarrak Gregorio Ordoñezen hilketagatik auzipetu zuen eta horren ondotik erabaki zuten Albixuren lagunek agiria kaleratzea. Donostiako bulebarrean aurkeztu dute adierazpena, bart goizean, eta gaur goizean eta bertan izan dira sinatzailetako batzuk eta Mikel Albixu bera ere. Garbine Ubeda Euskal Idazleen Elkarteko lehendakariak irakurri du testua eta Joseba Sarrionandiak eta Garazi Arrula Txalapartako editoreak sinatzaileen zerrendan. Arratsaldeon guztioi bart goizean izan da adierazpena Auzitegi Nazionalak joan den abenduaren 21 deitu zuen Mikel Albixu deklaratzeara Donostiako epaitegian bideokonferentziaz. Ez deklaratzeko eskubidea baliatu zuen eta horren ordez adierazpen bat irakurri zuen, akusazioak leporatzen dionarekin zerikusirik ez duela izan argitzeko. Orduan ere elkartasuna jaso zuen epaitegiaren kanpoaldean. 20 urteko kondena betea dauka Frantzian. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dute, Frantzian bete duen zigorraren arrazoi berdintsuengatik inolako froga materialik gabe. Euskal Herrian askatasuna eta bakea behar ditugu. Ia 3 urte dira Mikel gure artean dagoela bere sorkuntza libreki eskainiz. Idazki hau sinatzen dugunok, gure artean jarrai dezan nahi dugu. Asteazkeneko lerroburuekin jarraiki Inigo Kabakasen gurasoek auziari buruzko txostenak eskatu dizkiote Erkorekari. Komunikabideetara igorritako gutun batean esan dute samina eragin diela ertzaintzak barne ikerketa itxi izanak, hala bilera eskatu diote segurtasun sailburuari. Inigo Kabakasen gurasoek joan den abenduaren 15 jakin zuten, ertzaintzak artxibatu egin behar zuela semearen heriotzaren inguruan zabalik zeukan barne ikerketa. Josu Erkoreka Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailburuak Eusko Legebiltzarreko batzordean jakinarazi zuen erabakia Euskal Herria Bilduk galdetutan, eta ordubantxe izan zuen horren berri Kabakasen sendiak. Erabakiak eragindako samina eta kaltea gainditzeko aste batzuk igaro direla, Kabakasen gurasoek barne ikerketa istari buruzko gogoeta egin dute komunikabideei igorritako gutun batean. Hartan Erkorekari galde egin diote euren esku uztea segurtasun sailak auziari buruz duen dokumentazio guztia. Kabakasen gurasoek onartu dute ezustean jaso zutela barne ikerketa artxibatzeko erabakia eta ez zutela espero ertzaintzak bide hori amaituzat ematea. Apirilean 10 urte beteko dira Inigo Kabakas hil zutenetik, ertzaintzaren pilota batek jota Bilboko Indautxu auzoan. Lan arloan berriz, kenkalarrian da osasungintzan lehen arreta, sindikatuek hainbat protesta burutu dituzte azken asteotan, ambulategien atarietan gehien bat, alere egoerak ez du hobera egin, eta eguerdiko magazinean izan da Amaia Maior, Satxe sindikatuko bozeramailea gaia mintzatzen. Zoritxarrez ez, lehen arretako mailaren egoera latza delako, batez ere, lehen pandemia baino lehen latza zegoen egoera, baina pandemiaren arira okerrera joan da egoera eta langileen gainkarga handitu eginda eta maila horretan egoera ez da ona eta langileena ez da ere. Kulturan alaitzaren zana izendatu dute zinegoak jaialdiko zuzendari, gainera otsailaren 28tik martxoaren 7 egingo den 19. edizioko irudia aurkeztu dute. Bertan lesbianismoa eta sexuanistazuna euskaraz izendatzeko moduak aipatuko dira. Aurtengo edizioa osasun neurrietara egokituta egingo da eta mundura zabaltzeko bere burua erakusteko, berri izendatzeko eta identifikatzeko beharra aldarrikatuko du, ezarritako etiketarik gabe arduradunek azaldu dutenez. Esan bezala, lesbianismoa eta sexu anistazuna euskaraz izendatzeko moduak aipatzen dituzten, hainbat kartelek osatuko dute jaialdiaren irudia. Marioker, Lumatza, Soropila, Kapaza edo queer bezalako hitzekin. Beraz, zinegoak jaialdiaren aurtengo kartelek aldarrikatuko dute, eskubidea dugula gure burua izendatzeko nahi dugun moduan inposatutako etiketarik gabe izanak egiten baitu izena.
Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko kiroletan, maiatzean sortu zen ados emakume pilotarien lehen klub profesionala. 3 helburu nagusirekin sortu zuten gainera txapelketa gehiago jolastea, lan baldintzak hobetzea eta euren buruaren jabe izatea. Asmo hirukoitz hori oinarri hartuta beste pauso bat eman dute eta estreinakoz binakako txapelketa egiten dabiltza. Azkoitian jokatuko dira finalak otsailaren 27an. Gakoa saioan izan da gauez, Lera Agirre klubeko kidean. Ere nahiko eskas genbiltzen eta orduan urteko planifikazio bat bai egin dula, ados pilota maiatzan sortu zen eta hor udaldera plazaz plaza txapelketa sortu ginen. Horri bili ginen Euskal Herriko plaza guztitatik barrena eta hori eta gero argi genuen barrunez, pilotaleku barrutarare salto inbar ginula eta binakako txapelketa potente bat sortu arginula. Eta hori, abenduaren 26an hasi zen Eusko Label binakako txapelketa, eta guain buru belarri hortan gaude otsailaren 27 bitarte. Lerroburuak horrela heldu diezaiogun eguneko argazkiari Euskal Herriko 126 idazle eta editoreek adierazpen labur bat plazaratu dute, eman bakea izenburupean Mikel Albisuri babesa adierazteko. Azaroaren bukaeran Auzitegi Nazional Espainiarrak Gregorio Ordoñezen hilketagatik auzipetu zuen, eta horren ondotik erabaki zuten Albisuren lagunek agiria kaleratzea. Jakin genuen Espainiako Audientzia Nazionalak Mikel Antza auzipetu zuela Gregorio Ordoñezen hilketarekin zerikusia zuelakoan. 2 urteko kondena betea dauka Frantzian. Orain, Espainian berriro ere zigortu nahi dute, Frantzian bete duen zigorraren arrazoi berdintsuengatik inolako froga materialik gabe. Euskal Herrian askatasuna eta bakea behar ditugu. Ia 3 urte dira Mikel gure artean dagoela bere sorkuntza libreki eskainiz. Idazki hau sinatzen dugunok gure artean jarrai dezan nahi dugu. Agurtzan Intxaurraga, Alain Agirre, Alberto Barean Bearan, Alex Gurrutxaga, Ametza Arzalius, Ander Lipus, Andoni Egaña, Andoni Tolosa, Ane Lavaca, Antonio Casado da Rocha, Antxon Luku, Ariz Mutiozabal, Arrate Egaña, Arrate Mardaraz, Asel Luzarra. Horrez gain giza eskubideen Europako Auzitegiak beste zigor bat jarri dio Espainiari Euskal Herritar baten giza eskubideak urratzagatik, baina ez zehazki orain arte bezalakoa. Oraingo honetan Xavier Atristain Gorosabel Euskal presoaren kasuagatik jarri diote zigorra. 2010an atxilotu eta inkomunikatu zutenean abokatu bat aukeratzen ez uztagatik, eta horren bidez prozesu justu eta ekitatezko bat izatea eragozteagatik. Sententziak espresuki aipatzen du inkomunikazioa. Hala aurrekari oso garrantzitsua izan daiteke, eta aztertzen ari dira norainokoa izan daitekeenaren eragina izan ere, Atristain bezala Euskal preso gehiago daude kartzelan inkomunikazio garaian egindako adierazpenen ondorioz. Epai ez ere giza eskubideen Europako Auzitegiak ez ditu tramitera onartu Altsasuko gazteek Espainiako estatuko epaiketan ikusitako urraketen inguruan jarritako demandak horietako batek, Iñaki Abatek, sare sozialen bidez jakitera eman duenez, inpartzialtasunik eza, bidezko prozesurik eza eta auzipetuei ezarri zitzaizkien zigorren neurrigabekeria salatu zuten gazteen abokatuek hain zuzen ere. Eta Euskal presoen bueltan dirua biltzeko kanpaina bat abiatu dute Biarnas dokumentala osatzeko. Torturak Euskal Herrian eragindako zauria ez da itxi, hala diote dokumentalaren sustatzaileek, izan ere otsailaren 7an ezarrita dago Iratxe Sorzabalen epaiketaren data Madrilen. Berak 2001 urtean Guardia Zibilaren eskutik jasotako tortura latzeek ezaugarrituko dute saioa, aditu ezberdinen eskutik aski akreditatuta bai daude, gorputzean utzitako aztarnak ahaztu gabe. Eta horrexek kontatzen ditu ikusentzunezko lanak, hala Biarnas
torturari buruzko dokumental bat da, eta Iratxe Sorzabal euskal preso torturatua eta haren ama, Maria Nieves Diaz dira protagonistak. Gutxienez, 7.000 euro bildu nahi dituzte horregatik finantza kolektibo kanpaina bat abiatu dute, itxurabikoa.eu satarian. Ilun da. Hor merezitasuna sentitzen dut gorputzean, larrua zerrean barna. Zure indarra sentitzen dut negan, baina baita zure itoaldi lastura eta oinazea ere. Biluztu zintuzten, biluztu minduten. Jipoitu zintuzten, jipoitu minduten. Infernua biziarazi zizuten. Erlijio kondairan kerretan soilik existitzen zela uste nuen inferno ezagutu nuen nik. Cuando a mi hija la detuvieron, yo estaba convencida que la iban a torturar, porque ya estaba anunciado. Una madre se cree que puede siempre salvar a sus hijos, que siempre los puede evitarle los grandes males. Y yo no pude evitar que a mi hija la detuvieran y yo no pude evitar que a mi hija la torturaran. Le hicieron el sándwich, la envolvieron, la pusieron en el suelo y quedó en el suelo prácticamente inmovilizada en donde solamente tenía la cabeza al aire y ahí le ponían una serie de bolsas. En el traslado también le colocaron la bolsa varias veces. Ella rompió la bolsa en algún momento determinado. Y estando detenida tuvo que ser hospitalizada. Alderdiei helduta berriz Euskal Herria Bilduko eta PSeko zuzendaritza politikoek bilera egin dute goiz honetan harmonia osoz adierazi dutenez, jakina delako eneko anduezak hartu duela Idoia Mendiaren erreleboa idazkari nagusi karguan, eta zuzendaritza berria Euskal Eragile politiko eta sozialekin ari da bilera erronda egiten gaurkoa horren adibide delarik, erakundeetan lantzen ari diren eta herritarren bizi kalitateari eragiten dioten gai guztiei buruzko iritziak alderatu dituzte bi alderdiek. Gaur Euskal Herria Bildurekin izan du bilera Anduezak, Aldugu eta EAJko buruekin aurreko asteetan bildu delarik. Bileran Euskadiko sozialisten idazkari nagusiak eta Pilar Garrido Alduguko koordinatzaile nagusiak etorkizunean lurraldean duten harremana indartzeko konpromisoa hartu zuten. Aldiz, jeltzalekin egindako bileran, PSren eta EAJren arteko ituna berretsi zuten, hau da biek ala biek gobernu akordioak mantentzaren alde egin zuten, Eusko Jaurlaritzan, Aldundietan eta udalerrietan. Ordea Sorturen kongresua azken fasean sartuta dago eta gaurtik ostiralera bitartean alderdiko kideek aukera izango dute nazio kontseilua osatzeko hautagaiak bozkatzeko. Jakinak ziren nazio idazkaritza osatzeko hautagaitzen izena-bizenak eta orain nazio kontseilua osatzeko proposatuko dituzten beste 10 kideen izena-bizenak ezagutarazi ditu Sortuk. 7.926 kideek osatzen dute errolda eta bi aukera izango dituzte bozkatzeko, telematikoki eta aurrez aurre. Kongresuari amaiera emateko ekitaldia larunbatean egingo dute Bilboko Bizkaia pilotalekuan eta bertan jakinaraziko dituzte bozketaren emaitzak. Ekitaldiak Sorturen komunitatea elkartzeko balioko du alderdiak nabarmendu duenez. Sortuk azaldu du herrialdeen arteko oreka bermatzeko hartutako konpromisoa beteko duela. Era berean gogorarazi du alderdiko plan feministan jasota dagoela zuzendaritza organoetako ordezkarien 40% gutxienez emakumezkoa izan behar duela. 30 lagunetik 14 izango dira emakumeak beraz eta 16 gizonezkoak Sortu feministatzeko hartutako konpromisoan aurrera pauso esanguratsua emanez. Gaiz aldatuta egun honek badu beste irudi garrantzitsu bat, korrikaren ibilbidearen berri eman dute mendebaldean hasiko da eta Gasteiz izango da igaroko duen lehen hiriburua. 2140 kilometro eginda Donostiara iritsiko da lasterketa. Udane Arbeo kazetariak jarraitu du aurkezpena, kameraren beste aldean da, beraz esaiguzu udanez zein bide hartuko duen aurten korrikak.
2 hilabete barru ekingo zaio korrikari, Euskal Herri osoa zeharkatuko du martxoaren 31 hasi eta apirilaren 10 bitartean. Amurrion ekingo diote euskararen aldeko lasterketari eta 11 egunez 2500 kilometro inguru burutu ostean Gipuzkoako hiriburuan Donostian egingo dute ekitaldi nagusia. Ibilbidearen xehetasun gehiago jakin nahi badituzue, adi jarraian. Martxoaren 31tik apirilaren 10 Euskal Herri guztia zeharkatuko du 22. korrikak. Gasteiz izango da korrikak harrapatuko duen lehen hiriburua, Donostia berriz azkena. Duela aste batzuk iragarri zutenez 22. korrikak Amurri eta Donostia lotuko ditu. Hala hitzekin leloari helduta euskaltzalez jantziko dira Euskal Herriko kaleak udaberriko aurreneko egunetan. Pausoz pauso euskara lau haizetara zabaltze aldera. Euskararen aldeko ekimenak martxoaren 31an emango ditu lehenengo urratsak Amurrion. Bizkaian zaiati pasako da eta Araban barrena murgilduko da ondoren. Apirilaren batean Bizkaira egingo du salto korrikak, Gipuzkoatik pasatuz eta beste behin Araban amaituz, Gasteizen. Basauri, Durango, Eibar, Bergara, Arrasate eta Legutio zeharkatuko ditu besteak beste. Hurrengo egunean Zaldu Ondo izango du abiapuntu eta goizean Iruñera iritsiko da, 10 aldera. Ondoren Nafarroan jarraituko du. Apirilaren 3an Nafarratik barrena joango da korrika, Lerin, Lodosa, Tutera, Kaparrotxu eta Zangoza zeharkatuz. Astelenean Irunberri, Izaba eta Orreaga atzean utzita Ipar Euskal Herriret joko du lasterketak eta 2 hiriburutan egingo diote harrera, Donibane Garazin eta Maulen. 6. egunean Tipitapa Nafarrara helduko da korrika, Erratzutik. Ondoren Elizondon, Larrentzarren, Lekunberrin, Irurtzunen eta Lizarran ibiliko da besteak beste, eguna Azedon amaitu arte. Apirilaren 6an Araban sartuko da lasterketa, Bernedo, Argantzon eta Ubidetik pasa eta gero Bizkaian barneratuko da berriz ere, hiriburuan Bilbon amaituz. 8. egunean Bizkaiko kostaldea zeharkatuko du euskararen aldeko lasterketak eta Gipuzkoan Mutrikun amaituko du. Hurrengo egunean Gipuzkoan barrena joango da, kostaldean hasi eta Zarautzen Lasarterako bidea hartuko du, ondoren Tolosan, Beasainen eta Azkoitian zabalduko da hitzekin mezua. Azken aurreko egunean apirilaren 9an Berastegi atzean utzi eta jarraian Nafarratik Lapurdira egingo dute jauzi korrikalariek, Doneztebetik Urruñara. Baiona hiriburua izango da ibilbideko jomugetako bat, arratsaldeko 5:30 aldera. Eta azken egunean Gipuzkoan ibiliko da lekukoa, Donostira iritsi arte. Aurreikusitakoaren arabera 7:30 sartuko da Gipuzkoako hiriburuan eta 12:30 egingo dute amaierako ekitaldia. Korrikaren bueltakoak horrela ikusi dugu Deskarga Bergara autobidean zaudela udane, hor ere bada berririk atzo jarri zuten martxan bertako bidesaria, ezta? Martxan da Bergara eta Beasain arteko ordainlekuan milaka pertsonari eragiten die egunero 9.000 ibilgailutik gora igarotzen baitira eta orain bidesaria ordaindu beharko dute tarte hau zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa 3 gune zehatzetan ezarritako arku sistema bidez egingo da, hemen atzean ikusi dezakezue. Deskargakoa eta erabiltzaileak ez dira gelditu beharko bidesaria ordaintzeko. Sistema elektroniko batek identifikatuko baititu ibilgailu horiek eta deigarria iruditu zaigu gainera hemen errepide zarretik ohi baino ibilgailu gehiago pasatzen ari direla. Abian da Beasain eta Bergara arteko A636 autobideko ordainlekua. Milaka pertsonari eragingo die, izan ere egunero 9.000 ibilgailu inguru igarotzen dira errepide horretatik. Eta bidesaria ordaindu beharko dute tarte hori zeharkatzen duten guztiek. Motorzaleak izango dira salbuespen bakarra. Ordainketa Beasainen Ezkio itsason eta Deskargan bertan jarritako arku sistema baten bidez egingo da. Erabiltzaileek ez dute geratu beharko eta sistema elektroniko batek identifikatuko du ibilgailua. Hemendik aurrera beraz, denek motorrek salbu 2,53 eta 5,15 euro hartan ordaindu beharko dituzte. Hona hemen A636 errepideko tarifak. Abiatu sistema dutenen kasuan deskontuak izango dituzte. Deskontu ez gain, gehienez 33 euroko gastu topea ezartzen du Gipuzkoako autobideetan. Abiatu sisteman izena emanda ez daudenek kontu korronte bat eta autoaren matrikula eman beharko dizkiote Gipuzkoako Foru Aldundiari ordainketa bideratzeko. Aldundiak urtarrilaren 30 arte eutxiko die horren berri emateko ezarritako guneei. Y además
Bidesariaren bueltakoak horrela eskerrik asko dane, bestaldetik lan gatazki helduta, grebara deitu dute Labek eta Elak Bizkaiko zahar-etxeetan otsailaren 8irako, abenduaren 14an ere egin zuten greba, baina egoerak okerrera egin duela ohartarazi dute sindikatuek Aiara Durretan. Grebara deitu dute Bizkaiko zahar-etxeetan Labek eta Elak otsailaren 8irako. Agerraldia egin dute sindikatuek bakoitzak bere egoitzan, eta Bizkaiko egoitza pribatuetako egoerak jasanezina izaten jarraitzen duela ohartarazi du Anes Koneriaz Labeko kideak. Bizkaiko egoitza pribatuetako egoerak jasanezina izaten jarraitzen du. Zaintza lanen privatizazioak miseria baino ez dakarkie langileei eta egoilariei. Egoerak gainera okerrera egin duela nabarmendu du Labeko kideak, zehazki batzuk etekin ekonomikoa lortzen duten bitartean. Zaintza lanak negozio bat dira. Enpresek irabazi egiten dute erabiltzaile plaza berri bakoitzarekin. Eta Aldundia da gurpil horren arduraduna. Hotz, gutxi batzuk aberasten diren bitartean, 5.000 behargin baino gehiago prekarizatu eta esplotatuak direla. Hitzarmena berritu behar dela aldarrikatu dute Labek eta Elak, baina Eskontriasek deitoratu du negoziazio maila blokeatuta dagoela. Hitzarmen kolektiboaren negoziazio maila blokeatuta jarraitzen du patronalaren aldetik, eta Bizkaiko Aldundiak desagertuta jarraitzen du gatazka honetan. Lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa dela azpimarratu dute. Lan berdinagatik lan baldintza berbera izan behar dutela azaldu du Eskondriasek. Gure ustez, gaur egun lantokietatik eta kaleetatik defendatu behar ditugu gure lan eta bizi eskubideak. Gure lan baldintzak sektore publikoko langileekin parekatzea beharrezkoa eta premiazkoa da. Lan beragatik lan baldintza berdinak exigitzen ditugu. Elak zaintzaren inguruko funtsezko puntuak negoziatu eta adostea exigitu du. Profesionalak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta soldata zein lan baldintzak gufurekin parekatzea besteak beste. Labek ratio gizatierragoak ere eskatzen ditu. Horrezagatik guztiagatik zaintza eredua errotik aldatzeko eta patronalek, Bizkaiko Foru Aldundiak eta lan sailak erabakiak har ditzaten eskatzeko greba eguna deitu dute Elak eta Labek otsailaren 8an Bizkaiko zahar-etxeetan. Ordea Estela sindikatuak hezkuntza ez dago salgai txostena aurkeztu du, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza sistemaren ezaugarriak eta bilakaera aztertzen dituenak. Hain zuzen ere egin duten ikerketak besteak beste, ondorioztatu du Eusko Jaurlaritzak ez duela eskola publikoa behar bezala zaintzen. Bada, Aiara Durreta lankideak Ainhoa Astigarraga Estelaseko kidearekin hitz egin du, eta ikerketaren ondorioak azaldu ez ezik dituzten aldarrikapen nagusien berri ere eman dio. Estela sindikatuak hezkuntza ez dago salgai txostena aurkeztu du. Azken urteetan egindako ikerketaren emaitza alegia. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako hezkuntza sistemaren ezaugarriak eta bilakaera aztertzen ditu. Ikerketak ondoriarria duela azaldu du Ainhoa Astigarraga Estelaseko kideak. Hotz, lakoak ez duela eskola publikoa behar bezala zaintzen. Gaur egun daukagun euskal hezkuntza sistema dualau oso desorekatua dagoela eta Eusko Jaurlaritzak gure ustetan behintzat bere erantzukizun zuzenekoa den eskola publikoa ez duela behar bezala zaintzen eta lehenesten. Kudeaktu besterik ez du egiten. Era berean Estelasek egindako ikerketaren arabera, ikastetxe pribatuek aldeko tratua jasotzen dute. Izan ere, ikastetxe pribatu batean, ikasgela bat ituntzeko prozesu bati jarraitu behar zaio. Hala ere, Astigarragak azaldu duenez, iruzur eta irregulartasunak atzeman dituzte prozeduretan. Prozesu guzti horretan, irregulartasun mota ezberdinak topatu ditugula. Eta irregulartasun horien adibideak ere eman ditu. Adibidez, behar ez direnean, gelak ituntzen direla. Zenari gara, nola erabaki arbitrario batzuen bitartez, ez benetan behar direlako, eta behar ez diren, gelak itundu egiten dira askotan. Horiek horrela, sindikatuaren ustez, sistema birpentsatzeko aukera ireki da hezkuntza legearekin. Eta horregatik, erabakiak hartzeko unerik egokiena dela azpimarratu du sindikatuak, zehazki hezkuntza publikoa sendotzeko norabidean. Behar duguna da eskola publikoa, hezkuntza sistema publikoa,
euskal hezkuntza sistemaren ardatz jarri eta poliki-poliki lehenetsi. Etxeko kontuei helduta berriz, Leitzan izan da Nafarrogoi saioko lantaldea, bertako hainbat herritarrekin izan dira gainera gaztetxetik hasi eta nekazarien plazara. Gaur gaueko 8 eta 4 izango duzue saioa lehenbiziko ikusteko aukera, 11 telebistan edota 11.eus atarian. Futbaleak katez da, ez da? Bai, 2013-tik, 14-tik. 13 sartu zen taldean? Bai, berezen saiatzen lehenago hasi ginen, 2012 urten, horretzen ez gainea Singestarreko mikrofonak erabiltzen ginen zela. Dantza izan da, betidanik dantzatuen dantza bat Leitzen, etorri zen Bizkaiatik, eta, da dantza bat, politiko-soziala, bere izaera ala do. Ja, 6 bat urte baitare beteko ditu. Eta duela, 6 urte izan zen 2015 lehen aldiz emakumeek parte hartu ginuna dantza honetan. Bueno, hau Ardigazta da, Iriazabal sor marka, guk iten dugu hemen Leitzen. Eta, ardi latxan esnekin iten dela, esne gordinarekin, Euskal Herriko eremu oneri dagokion sor marka bat da. Leitzako gaztetxean? Nola du izena? Atekabeltz. Atekabeltz gaztetxea, bai. Erekin, erraldoia da. Beko partea soili da gaztetxe, ez da? Hoi da, beko partea da gaztetxe eta antolatzen du edo gestionatzen du gazte asambladak. Herriri 1000 gauz eskaintzen dizken toki bat eta gaztetxea bakarri da parte txiki bat edo parte bat bakarra. Nafarroako Baberretxo txapelketaren finalea eta zuek biek, haine genentzaete, anai bisaz. Esan bezala gaueko 8 eta 4 edota 10 duzue hitzordua 11 telebistarekin eta gauzak horrela direla iritsi da albistegiaren bukaera gaur J. Martina taldearen Kondena kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelako besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Urrunetik ikusten zaitut